Kaixo berriro, jarraitasunari buruzko ariketa bat egingo dut bideo honetan, jarraitasuna ikasteko. Kasu honetan, badago funtzio bat, hiru tarteak dauzkana, 3 tarte daude, eta ikasi behar dugu zer gertatzen den tarte bakoitzean. Bale? Orduan, ikasi behar dugu zer gertatzen den tarte bakoitzean, eta gero, -2 eta 1 puntuan, ikasi behar dugu baita ere zer gertatzen den. Matematikoki konprobatu behar dugu ia funtzioa jarraia den ala ez. Bale? Zeintzuk dira tarteak? Hemen, lehenengo tartea da -infinitotik -2 punturaino. Bigarren tartea, -2 puntutik 1 punturaino. Eta hirugarren tartea, 1 puntutik infinitoraino. Lehenengo tartean, funtzioa zuzen bat da, eta malda 1 da. Orduan gorakorra izango da. Bigarren tartean, funtzioa parabola da. Bale? Parabola izango da berretzailea 2 delako. Bale? Eta parabola bat beti jarraia da. Honen erpina egongo da 0-1 puntuan. Bale? Eta hirugarren tartean, funtzioa zuzen bat da, eta malda baita ere 1 da. Hemen daukazue marrazkia. -2 puntutik ezkerrerantz funtzioa zuzen bat da. -2 eta 1 puntuen artean funtzioa parabola da. Eta 1 puntutik aurrerantz funtzioa berriro zuzen bat da. Orduan, -infinito, -2 interbaloan edo tartean, -2 1 tartean eta 1 infinito tartean funtzioa jarraia da parabola eta zuzenak direlako. Bale? Bien, zer gertatzen da x -2 puntuan eta zer gertatzen da x 1 puntuan? Pues hor, erabili behar dugu jarraitasunaren definizioa. Kalkulatu behar dugu x -2 puntuan, funtzioaren balorea -2 puntuan. Ordezkatzen dut berdintasuna dagoen lekuan. Izango da -2 plus 5 eta hau da 3. Kalkulatzen dut funtzioaren limitea x -2 hurbiltzen denean ezkerretik. Orduan, hau izango da isa -2 baino txikiagoa denean. Ordezkatzen dut lehenengo tartean. -2 plus 5 izango da 3. Eta kalkulatzen dut limitea isa -2 hurbiltzen denean eskumatik. Orduan, x edo isa -2 baina handiago tartean. Orduan, ordezkatzen dut bigarren tartean. -2 berbi -3 izango da 3 baita ere. Orduan, 3ak berdinak direnez, bai, jarraia da. Zer gertatzen da x 1 puntuan? Pues egin behar dut gauza bera. Kalkulatu behar dut funtzioaren balorea 1 puntuan. Ordezkatzen dut berdintasuna dagoen tartean. Izango da 1 berbi -1, 0. Kalkulatzen dut limitea x 1 hurbiltzen denean ezkerrean. Ez decir, isa 1 baino txikiagoa da. Orduan, bigarren tartean ordezkatu behar dut. 1 berbi -1 izango da 0. Kalkulatzen dut limitea x 1 hurbiltzen denean eskumatik. Hori izango da isa 1 baino handiagoa bada. Ordezkatzen dut hirugarren tartean. Izango da 1 plus 2, hau da 3. Desberdinak direnez, ez da jarraia funtzioa puntu horretan. Bale? Orduan, ondorioa, f de x jarraia da zenbaki guztietan -1 puntuan. 1 puntuan ez da jarraia. Eta ikusten da marrazkian oso ondo. Hemen funtzioa aldatzen da tartea, baina jarraia izaten da. Orduan hemen ez dago jauzirik. Jauzia dago hemen. Justu 1 puntuan. -2 puntuan ez dago aldaketarik. Marrazten dut horrela, ez dut altzatzen arkatza paperetik eta marrazten dut. Eta hemen bai, hemen jauzi bat dago eta pasatzen da 1 0 puntutik, pues 1 3 punturaino. Orduan jauzi bat dago. Oso ondo, pues orduan ez da jarraia puntu honetan.